lanera 35 parte hartzaileek eman dute izena, iaz baino zotze gutxiago, ez da erresa jaien txupinaren ondoren partaidetzan ditzea. Eta, alare, partaidetza polita da, jende esente espero dugu, hau izaten da akaso publiko gehien biltzen duen lasterketako bat. Eta batez ere, jendea gozatu izango ditu erataz, eta partaideek ere ez dezetela minik hartu. Gravitiaria bizikleta bat esango genuke, BMX-eko bizikleta bat edo. Eta, badaude geho neurri batzu bete beharrak, eta hoi da gutxi gora bera. Ikusi do lehen jeitxina soinez eta iruditu jate kristonako aldapa dauela eta kurro asko eta bideztua. Bada goitibera bat nahiko manejablea, edozeinek erabili aldauena, egia esan, dau inkluso umendako modeloak bebai, txikiagoak. Bilbon beti bezala, divertigarria, lastoa egon da karretera beti ematen dio beste puntu horrek eta oso gustora egia esan. Gaur da igande honetan da lehenengo merkatua eta momentuz lasai hasi da, baina orain kriston giroa sortzen ari da. Gu konkretuki fruta eta mermeladak ekoizten ditugu, fruta ekologikoak eta eraldatzen ditugu mermelada eta suku ekologikoetan. Javi Barrondonaz, Urigoitiko txorizoak, enpresatik, enpresa edo. Da gu saltzean dugu txerrikiak. Gatoz Orozkotik eta ekartzen dugu produktuak euskal pastela bariaduek, txagarrezkoa, arrozeskoa, gaztazkoa eta kafeduna. Kaixo, ni Amaia naiz eta Abadiñotik etorri gara gure lurreko merkatura. Gu normalean Tingladoetan egoten gara 15 behin eta arrautza ekologikoekin etorri gara beti bezala. Eta hemen gaude, super ondo. Animatu etortzen.